Euskotreneko trenen itzura berria, hau da, modernoagoak, bai kanpotik, bai barrutik. 900 serie berri honek teknologi aurreratuenak ditu, segurtasuna, fidagarritasuna eta sostengagarritasuna hobetuz. Azken honen arira, esan dezakegu tren berriek energia gutxiago kontsumituko dutela. Tren gidariek aldatu behar izango dituzte orain arte zituzten gidatzeko iturak eta arauak. Teknologi berriak formazio saioa jasotzera behartzen ditu. Bidariek kalitatea hobetu dela berehala nabarituko dute. Trenak erazoagoak izango dira, baina gehien nabarituko dutenek mugitzeko zailtasunen bat dutenak izango dira. Beraientzat sarbide bereziak daude eta jesarlekuak ere bai. Tren berri hau oraindik proba fasean dago. Uztailera arte itxaron beharko dugu Donostiatik Hendaiara tren berri honetan joateko.